Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Jauna, zuekin. Semideok, aitor ditzan humiltasunez. Gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatuak izan. Erruki, jauna. Erruki, jauna. Erruki, jauna. Erruki da jaiko guztizan zuen. Gure pekatuak barkaturik, eraman gaitzala betiko bizitza da. Amen. Egin bezagun otoik. Jaiko jauna, zugan itxaroten dutenen indarra, entzun bihotzonez gure otoitza. Eta zu gabe, gizakien naugeniak ezagutzen, emai duzu beti zure graziaren laguntza, zure agintua betez, zuretzat atsegin gari izan gaitezen, gogoz eta egitez. Zure Seme Jesu Kristo jaunaren bitartez, zure egin Espiritu Santuekin, jaiko eta rege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Amen. Erregeen ingurutik, egun horietan, ekortxiaz ama aitalia bere semea ia zera ikusirik, erregearen ondorengo guztiek hiltzen hasi zen. Baina, horan erregearen ama bat eta okortxia zen arreba josapeten hartu zuen joaz. Okortxia zen semea eta eraman egin zuen hiltzen ari zituzten erregeen semeen artetik. Gela batean ezarri zuen bere inundearekin. Horrela gorde zuen ataliaren begietatik eta ez zuten hil. 6 urtez egon zen Josebe gorderik jauretxeak. Atalian lurralde hartan erregetzan zegoen artean. 7. urtean, ietxoa da, zaintzaileari eta auteriei dei egin eta bere gana erazizituen jauretxeak. Haiekin, elkarko egin zuen. Zin egin erazizien erregeen semea ezkeruzien. Ie horia eta apaizak agindu zien bezala egin zuten dela. Eguntariak hartu zituzten bakoitzan ere izonak. Larunberdean zerbitzutik atera beharrak eta zerbitzuan sartu beharrak. Eta etorri ziren Ioanen apaizaren gana. Honek eman zizkien eguntariei jauretxean ziren Daviden antzak eta babestiak. Zaintzaileak norbere armak eskuetara aldare eta jauretxearen inguruan jarri ziren eskuinatetik ezkerrik daño errege babesteko. Orduan, Ioiak erdian ekarri ere geren semea eta koloia eta errege ezaugarriak ezarri zazkien. Eta errege gartzu zuen. Eta denek txalojo eta oio egiten zuten gora errege. Entzut zuen ataliak herriaren arabas arralotxa eta herriaren gana etorri zen jauretxera. Begiraturik ikusi zuen errege bere aurkian zutik. Hoi bere bezala eta haren inguruan nagusiak eta turutagiak eta herri guztiak pozik turuta jotzen. Orduan bere jantziak urratu zituen eta oiu egin. Saldukeria, Ioiak apaizak, zaintzaileen buru ziren eguntari agindu eman zien. Atera hori jauretxetik eta jarraitzen dionak hil ezazuen ezbataz. Ala esan baizuen apaizak, ezin jaunaren etxeak. Eldu zioten eta untzaka sartu zuten jauregira. Zaldien atetik eta han hil zuten. Ioiak elkargo egin zuen jaunaren erregearen eta herriaren artean. Herria jaunaren herri izan zedin. Orduan, herri osoa Baalen jauretxean sartu zen eta kuntxito egin zuen. Aldare eta iduria puskatu eta Baalen apaiza aldare aurrean hil zuten Ioia da apaiz
zaintzaileak ipini zuten jauretxea. Herri oso moztu zen eta hiria paketu atamai berriz erregearen etxean ezpataz zuten. Jaunak esana. Kanta eta lapurrek zuloak egin eta ostu egiten dituzte. Ile izazue zeruan zuen ondasunak. Han ez zitsak, ez erdoiak, ez baititu jaten, ez da lapurrek zuloak egiten ere eta ostuntzen ere. Izan ere ondasunak dituzun lekuan han duzu bihotza ere. Begia da gorputzaren handia. Beraz, zure begia argi badago, zure gorputz osoa argitan egongo da. Baina zure begia gaixorik badago, zure gorputz osoa ere ilunpetan egongo da. Eta zugan daukazun argi bakarrori iluna bada, azer ilunpea. Jaunak esana. Jesusek askotan, gure bizitzarako, aholku ederrak, konseju bikainak ematen dizkigu, eguneroko bizitzan asko balio digutenak. Gure ingurukoekin, nolabait harremanetan egoteko, justizia bilatzeko, premia daudenei laguntzeko, danak segide bezala sentitu ahal izateko, nolabait halako bihotz zabal bat edukitzeko, eta horrek gure eguneroko bizitzan hobeki bizitzen laguntzen digu. Zoriontsuagoak izaten laguntzen digu. Eta gure ingurukoei ere bizitza atseginago egiten laguntzen digu. Baina beti gogoan eduki behar dugu ez dezakegula ahaztu Jesusen irakaspenetan bere ikuspegi sobrenatural. La perspectiva sobrenatural es esencial en las enseñanzas de Jesús. Y por eso, en ciertas ocasiones, nos recuerda que, aunque nunca vemos que Jesús desprecia los bienes de esta tierra, sino que al revés, vemos cómo los estima y nos quiere enseñar a estimar los bienes de la tierra como un regalo de Dios que tenemos que cuidar, que tenemos que querer. Dios nos ha puesto tantas cosas bonitas, buenas a la mano en este mundo y quiere que las estimemos, no que las despreciemos. Pero sin no olvidar, como nos recuerda en este Evangelio de hoy, que esas cosas de este mundo son finitas, que se acaban, no son eternas, no son para siempre, no son infinitas. Sin embargo, los bienes de allá arriba de los que nos habla Jesús, los bienes sobrenaturales, esos sí que son imperecederos, son eternos, son para siempre. Y eso es lo que nos quiere hacer entender Jesús. No, digamos, una visión que sería una especie de contaminación platónica que ha podido haber a veces, como ver las cosas de este mundo como algo malo, como algo, digamos, despreciable. No. Pero buscar, amando las cosas de este mundo, darnos cuenta que hay unos bienes que son superiores, esos bienes de allá arriba, dice
cielo que nos está hablando Jesús, que no lo ruega polilla, que no vienen los ladrones y lo roban, porque siempre, sin embargo, los tesoros de esta tierra, una persona con muchísimo dinero que pueda acumular, sabe que con total seguridad, eso es el 100%, se va a quedar en este mundo ese dinero, no se lo va a llevar a otra vida. Y por otro lado, incluso en este mundo no tiene una seguridad absoluta de que ese dinero lo va a seguir teniendo, por mucho que haya acumulado. Vemos cantidades de momentos de crisis económicas, guerras, destrucciones, hundimientos de bancos o de lo que sea. No es que siempre suceda, pero puede suceder y ni siquiera en este mundo tienen un valor absoluto este tipo de bienes materiales. Como digo, Jesús no es que nos diga que sean malos, sino que hay otros mejores. Por eso a veces, digamos que la vida cristiana, el renunciar a bienes que son buenos de esta tierra para garantizar o vivir de una forma más plena aquellos eternos, aquellos sobrenaturales, es visto como una cosa grande, que tantos santos lo han hecho. Santos que tenían títulos o grandes fortunas que han renunciado completamente a ellos porque preferían los bienes de allá arriba, ese tesoro del cielo del que nos habla Jesús. Y nosotros también no tenemos que olvidar nunca esta realidad. Las obras de caridad, la fe, la esperanza, las cosas buenas que podamos hacer en este mundo valen mucho más que todos los bienes que podamos acumular. Le pedimos a Jesús que, como nos decía, primero que nuestro corazón esté ahí donde está nuestro tesoro y también que nos ilumine nuestra vista para que tengamos esa perspectiva sobrenatural e eterna que Él nos quiere regalar. Eta egin ditzaurren gure eskaria. Eskatu dugu, gaurko egunetan, bereziki gure aita santuaren alde. Leon Amalaugarrenak eduki dezala, Jainkoaren argitasuna, Jainkoaren grazia, eska dezaiogun jaunari. Jaunak bere baitan hartu, eta handik gurean egin dezaten. Eska dezaiogun jaunari. Entzun jauna, gure eskaria. Entzun jauna bihotzez egiten dizkizu eskariak Jesu Kristo jaunak. Gatez. Edo,
santu jangoiko altu du betileko horri. Ez duzu gure gorestu beharrik, baina zure doaia dugu zuri eskerrak ematea. Gure kantuek ez dute zuri aintzat diagotzen, baina bai guri salbamena ematen, Jesu Kristo gure jauraren bitartez. Horregatik, aingeru taldeekin batean goresten zaitugu pozez beterik kantatzen dugula. Afalduko berdin kabizak, unik berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztioktatik, hau ere odolaren kabizak da, itun garaile eta betiko haren odola, zuentzat eta askorentzat bekatu bat bakatzeko isuriko dena. Egizu ere hau nire hori garen. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik, jauna, zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biztiaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez. Aldalean zure sartutzari onartu behituzulako, eta apalik eskatzen dizugu Kristo gorputz odolak hartzen ditugunok Espiritu Santuak batekin gaitzara. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Eramazu mehitasun osora, Leon gure itasantuarekin, Florentzio gure hartzailerekin eta Eliz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna bizek dutxarropenean apalian gure sentia eta hildako guztiak. Bereziki Milagros, Rosa, Joaquin, Artosiko difuntuak, arritzazuzu norbegiak garbitan. Errokizak izkigu garen, guk guztiok betiko bizitza egitxu dezagun jangoikoaren Ama Maria Oatxorekin, San Jose ere senarekin, apostolu santuekin eta gizadi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gorezen ezagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jakoiko alguztitun horri Espiritu Santuarekin batean, osko eta hitza guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak, aginduta erakutxiak jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure eta zera. Santo
bakea gure egunotan, zure errukien esker, pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo, betiko zorionen itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zain gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei bakea uzten dizuet, nire bakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa bezala emaiozu elizaren bakea, eman batasuna, errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan. Jaunaren bakea beti zuekin. Zue bakea. Jangoiko, zurutsa, betetzen zuduko ekatua, erruki jauna. Una hemen, jangoiko, bildotxa, munduko pekatuak entzituena, zoriontsuak jaunaren maila dituak. Egin dezagun otoituz. Jaunatze honek jaunan, eredunak zurekin bat direla idazten du. Ekar bezala zure elizan guztiok elkarrekin bat egitea. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, bere inkar zaintzatela jainko guztiadunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santua,